filosofia bat. Tailer hontan landu dugu hezitzaile batez ere gazteekin gabiltzan, gazteekin heziketan gabiltzan hezitzaileon osasuna, bai? Tratu honen ikuspegitik gazteei tratu honen filosofia, ez? Eta bizipena transmititzeko lehenengo hezitzaileok gu geu, tratu hon hori integratuta izan behar duela gure buruakin hasita, ez? Orduan, tailerran landu duguna da hezitzaileok gu geu, gorputz kontzientziatik, ia nola gauden, zer behar ditugun, ia orekan gauden hartu eta ematen dugunakin, eta parte hartzen dugun talde eta harremanak zaintzen ote ditugun edo nola zaintzen ditugun landu dugu. Taldeak ikusi ditut oso inplikatuta, tailerrea entregatu dira, azkenean bizipenetan oinarritutako tailer bat izan da eta hasiera-hasieratik etorri dira burua irikita eta bihotza ere bai, bi elementu horiek presente egon dira. Eta ikusi ditut, edo horrek eman dit pista, beraien egunerokoan ere lan bikaina egiten nahi den jende bat etorri dela, ez? Benetan reziklatu nahi duna, benetan ideia berriak egiteko modu berrietan jantzi nahi duena, eta erakutsi dute disponibilitate asko, ondoan ezagutze ditzutenarekin ere komunean tailer hontan zeuden erronkai aurre egiteko, ez. Argi dago denok jator ligatu nahi dugula, ez? Eta nerabeen artean jator ligatu nahi dute, baino egiten den kritika gizartean da, ez da jator ligatzen, zapalketak ematen die, indarkeria ematen da, eta dudik gabe hala gertatzen da. Orduan, behar duguna da eredu positiboa behar ditugu. Nola bai, ez? Nola da jator ligatzea? Eta deno daukagu intuizio bat, eta daukagu ideia orokor bat, eta orduan guk mugimendu erotikotik saiatu behana da irizpide zehatzak eskaintzen, ez? Eta tailer hontan eskaini ditugu hainbat irizpide konkretu, empatia maila, pribatutasun adostasun maila, inbasio maila, respetu maila, ausardi maila, ez? Eta horren arabera aztertu ditzazkegu egoerak, ligatze, flirteo, sedukzio egoerak, eta ikusten badugu alor batean ondo landu da, empatiakin, asertibidadekin, adibidez, baino beste batean huts egin da, duintasun gutxiko jarrera bat egon da, edo jarrera sexista bat egon da, horiek landu ditzazkegu, bakoitza bere aldetik. Eta saiatu behana da guzti hontan argia jartzen. Egia esan, hurbildu diren 60 pertsonak oso jarrera aktiboa izan dute, batez ere dinamika proposatu zaienean egitea, hau da irizpideen arabera eskalak osatzea, ligatze egoera baten aurrean, zehatz baten aurrean, eta feedbacka, jendeak esan diguna, da zaitasun bat badagola, horri buruz hausnartzeko. Ez dela hain erresa, baina uste dugu egingarria dela.